Ez dira garaionak euskal komunikabideentzako. Mundu mailako krisi ekonomikoak sektoreak aspalditik pairatzen zuen estualdia larritu du. Krisi ekonomikoaren eraginez, gutxi dira publizitatea erosten duten eragileak. Horrekin batera, dirua lortzeko zailtasunak handiak dira oraindik. Teknologia berrien garapenak aukera berriak eskaini baditu ere. Hori guztia gutxi balitz bezala, instituzioek euskal hedabidentzako funtseskoak diren diru laguntzetan murrizketa handiak egin dituzte. Egoera latz honetan, asko dira, kinka larrian dauden euskal hedabideak. Batzuek itxi egin behar izan dute. Hedabideak sektore bezala gaur egun krisian sartuta daudela, ezta? Ez da euskarazko hedabidei gertatzen zaiena bakarrik, beste hedabideei gertatzen zaie, paperezko hedabideekin zerari den gertatzen, interneta gero eta indar handiago hartzen ari da, gero horrek ere, baliabideak lortzeko zailagoa da, halako bideetatik dirua lortzea, eta nik uste dut alde horretatik hedabideek eutsi diotela duintasunez egoerari, baina nik uste dut etorkizunari begira plantamendu serioak egin beharko liratekeela. Norbaitek aitortu beharko du euskarazko hedabide publikoek zenolako ekarpen egin dioten herriari eta zenolako ekarpen egin dioten hizkuntza normalizazioari. Euskarazko hedabideek laguntzen diote nola bezateko langabezia tasari. Hortaz, horre instituzioek pentsa beharko lukete zenolako injekzioak egin behar dituzten sektore hau indar berritzeko. Baliabideak jarri behar dituzte. Euskaldunok euskarazko hedabideak bakarrik ditugu referente. Adibide moduan, zer gertatzen da publizitatearekin? Zergatik instituzio guztiek ez dituzte, ez dute publizitatea zertatzen euskarazko hedabideetan? Erakunde publikoak hasi dira murrizketak egiten, eurentzako lehentasunezkoak ez diren zeretatik, alderditatik edo, eta hor gu gara kaltetuenetako batzuk, ezta? Eta guk, gero, diru laguntza publikoen auziaz gain dago, krisi ekonomikoak ere, eragin diela zuzenean, tokiko hedabideen kasuan, diru iturri oso garrantzitsua diren merkatari txikiei, denda txiki pilo bat itxi dira azkenengo 2 urteotan, eta horrek esan nahi du, gure herri maila eta eskualde mailako hedabietan, gero eta iragarle txikiagoak daudela, eta daudenak ere, mantentzen direnak ere, gero eta inbertsio txikiagoa egin dezaketela publizitatean. Berria telebista zei euskal komunikabiderekin izan da, egoera gogor honi aurre nola egiten dioten aztertzeko. Nafarroan argitaratzen diren euskarazko argitalpenen artean, gehien irakurtzen dena, Bortziri eta Malerreka eskualdeko txipitxapa moztekaria da. Ziesen arabera, 2011an 29.000 irakurle zituen. 15 kaleratzen du aldizkaria, eta astelehenetik ostiralera, txipi.net webgunea eguneratzen du. Telebista ere bazuen txipitxapak, baina arazo ekonomikoak direla eta 2009an itxi egin behar izan zuen. Etzalarren du egoitza, eta guztira, 7 lagunek egiten dute lan bertan. Momentu honetan ez da izugarri egoera txarren ere, baina ez da izan ziteken egoerarik hoberenean, hori argi dago. Nafarroko gobernuaren erabakiak txipitxaparen kasuan afektatzen du 8%, 10% da. Nafarroko gobernutik jasotzen den diru laguntza, eta seguro badirela aldizkariak eta irratiak hori baino diru laguntzak kopuru handiagoan afektatuko diena, eta beste batzuk berbada igual gutxiago bakarren bat, nordaki. Orduan, afektatzen du, egia da, afektatzen duela, eta hortik jasoko ez den diru laguntza beste nobenetik eta hori beharko duela. Kontua da, nondik, ezta? Eta berbada hori izaten da beti arazoa. Zeren, beste gora batean biziko bagina berbada bain dela urte batzuk, egiten altzen saiakera berezitu bat, berbada publizitate aleginetan, baina gauden egoeran egontan ikustu dut hortik diru laguntzak handitu ezazik, txikitu ere egingo direla. Ipar Euskal Herriko eta Bidasoa eskualdeko 4 irratik osatzen duten Euskal Irratiak elkartean. Hendaian egoitza duen Antzete irratia, Donibane Garaziko Irulegiko irratia, Maulen irrati estudioa duen Siberuko Botza eta Ustaritzeko Gure irratia. Azken 3 30 urte beteko dituzte aurten. Guztira, 31 lagunek egiten dute lan elkartean,
eta 250 bat laguntzaileek parte hartzen dute ekoizpenean. Momentu honetan gure erronka nagusiena da Euskaldun kopurua iparraldean beherantza doanez nola egin aurre Euskaldun kopuru horren apaltze horri, ez? Hor, gu deitzen diogun Euskaldunen desertu hori bat datorkigu, eta entzule posible horren galtze hori, galera horren nola egin aurre. Zer eskaini entzule berrieri, gazteeri zer eskaini, teknologia berriak nola baliatu gehiago, beste publikoat ere, jani genuen publiko horren gain, beste publiko berri bat ere erakartzeko irratitako entzulegoan, edo Euskaldun berriak, edo gazteak, edo aurrak, hori da. Euskal Herriko 6 eskualdetako tokiko informazioa lantzen du hitzak, baita herrialdeko informazioa ere, Araban, Bizkaian, Gipuzkoan, Nafarroan eta Ipar Euskal Herrian, 70 bat langile ditu. Egoera ekonomikoa dagokionez eta nik uste gaur egun euskarazko hedabide guztiok bizi dugun antzeko egoera bizi dutela. Alegia bizi irauten egoera zaila da, hedabidentza zaila da, eta krisi ekonomiko honen bueltan oraindik eta zailagoa. Ikuste deulako, batetik, merkatuak ze bidetara ematen gaituen, eta leku guztietan bezala publizitatea eta kontsumoa jaisten ari da, kontsumoa baino gehiago, kontsumoa hazten ari da, baina harpidetza kopuruak eta salmenta jaisten ari dira, eta bestetik, egoera honetan, onak zirenean, ekonomiko onak zirenean, erakundeek euskarazko hedabideen aldeko apustu sendorik egin ez zuten moduan, egoera txarra denean ez dute inungo erreparorik izaten, eta ez dute izan inungo erreparorik laguntza horiek jaisteko, ez. Orduan egoera zaila da, irauten dugu eta iraungo dute, baina ezin inbertsioetan eta hainbat gauzetan sartu ezin da, ez, euskarazko hedabideak orokorrean dauden modu berean. Bastan, Malerrekan, Bertizarana eta Bortzirietako bailaretara, nola Zugarramurdi eta Ordazubiko udalerrietara edatzen dira Zorrozin irratiko uinak. 30 urte bete zituen iaz, 8 lagunek egiten dute lan, Lezaka eta Elizondoko egoitzetan. Momentuan iduri duenez, nik uste bertze arlo guztietan bezala estuasunak eta etorriko dira. Etorri presentere daude, horrate baterako Gandeneko hiruzpalau urtean, batez ere Nafarro gobernutik bideratzen diren laguntza horiek jaso ahal izateko beti gorabehera handiak izan dira, eta lan handia, movimendu handia, bilerak eta bertze egin behar izan ditugu, ematen du nolabait eskean edo ibili behar duzule, nolabait ere halako diru zerbait jaso ahal izateko, eta hori penagarri dela hitzen zaigu. Batez ere Nafarro gobernuak euskarekiko kasuntan duen jokabidea nahiko penagarria dela, eta horrenak ustale nolabait euskara bidea edatu zutenetik izan ditugun trabak gehien bat. Pentsaia 2009an ez zuten diru partidarik banatu, aurten erez, eta banatu dituzten gainerako urtetan bai banatu dute, baina ez iragarri bezain bat beti gutiago, eta gainerakoan bertze horrek suposa lezake gure aurrekontuen eguneko 10 goiti beti, eta gainerakoan bertze diru laguntza zenbait ere badaude ez, instituzioetatik bideratuta errate baterako, Eusko Jaurlaritzak ere azken urteotan eta eskatzen hasiz geroztik eta beti emandako, eta oraindik ere horri jarraitzen du, eta gero bereuntako lekuko instituzioen laguntzare aski garrantzitsua da, bazkideen are bai, jakin, eta gero aski garrantzitsua eta nahi eta ezkoaia bilakatu dena inguruan diren komertzioen ekarria edo nolabait ere publizitatearen arranei bada. Kanaldude Herri Telebistan Aldudarrak bideo kooperatibaren proiektu bat da. Arrosandu egoitza. Astero ordu bete ekoizteko eta edatzeko erronka dute arduradunek. TVP Telebista katearen bitartez eta kanaldude.tv webgunearen bitartez edatzen dituzte ekoizpenak. 3 langile terdi ari dira lanean. Momentuko segitzen dugu garatzen proiektua, urratsez urrats, ez da bat-batean etorriko diru handi bat, telebista proiektu baten egiteko.
baina lortzen ditugu partaidetza bereziak, non badugu diru laguntza orokor bat proiektua gauzatzeko, ez dituenak edo ez duenak proiektuaren fresh guzia hartzen, eta ondotik antolatzaileekin edo partaide pribatu berezi batzuekin entzatzen gira diru beste parte bat lortzea. Olako gauza bat, ez dugu atera biderik ikusten, publizitatea berak tipitzen ari da, eta baita ere edabide numerea handitzen da, gero eta gehiago badira, beraz publizitate zama hori banatzen da gehiago, beraz gutiago egoiten da, bakotsarentzat. Eta horrekin ikusi behar dugu, bidea sekatzen dugu, beti bizik irauteko. Goiena komunikazio taldea kooperatiba da. Debagoiena eskualdeko udalek euskara elkarteek eta taldeko langileek osatzen dute. 4 euskarritan egiten du lan. Prentzan, astean bitan Goien aldizkaria kaleratzen du. Interneten, goiena.net agerkari digitala du. Telebistan, 12 orduz ekoizpen propioak emititzen ditu Goiena telebistak eta irratian. Arrasate irratia kudeatzen du. 76 bat lagunek egiten dute lan komunikazio taldean. Guk esan beharko genuke momentu honetan ez gaudela gaizki ere, beste batzuk edo entzuten diogun bezala, baina birian hainbat gauza utzi behar izan ditugu, ezta. Lehen baino horri gutxi ekoizten dugu, personal arloan ere egin behar izan ditu doikuntza batzuk, eta lehenago, 3 herritan geneuzkan egoitzak, gaur egun beste arrazoi batzugatik, baina 2 herritan bakarri dauzkagu, eta honek guzti honek aurrezpen batzuk ekarri ditugu gian. Eta zela edo ala, oain arte utzi diogu. Garai gogorrei aurre egiteko, edabideak irtenbideen bila dabiltza buru belarri. Komunikabideen arteko sinergia, harpidedun zarea indartzea, sormena lantzea, eta kanpoko lanak onartzea dira besteak beste euskal edabideek bilatu dituzten aterabideak. Argi dago, etorkizunean ere, eraldaketak etorriko direla edabideetan, eta nik uste dut euskarazko edabideak ere badirela horren jabe, eta horri guztien dira gaur egun, edabideen artean dauden aliantzak, sinergiak, sektore bezala benetan jarduteko hori nahitaezkoa da. Baina ezin zaio eskatu denbora guztian euskalgintzari ariketak egin ditzan, hausnaketak egin ditzan eta berregiturak egin ditzan. Hemen zeinek bere ardura hartu behar dut. Gure ustez, instituzioek ardura hartu behar dute, bat, benetan sektore bezala lagunduz, eta 2, hizkuntza politika berri eta eragingarri bat abian jarriz, euskarazko edabideek benetan milaka kontsumitzaile gehiago izan ditzaten. Sektore gisa jokatzeko eta sektore gisa aldarrikapenak egiteko mugimendu bat hasi da orain arte sekula ikusi ez dana, ez bada izan oso momentu puntualetan. Eta dinamika, badirudi gainera mundu guztia dagoela horrek epe luzerako bide bat eukin behar duela, eta elkarrekin aritzeko dinamika horrek nik uste dut abantaiak ekarriko dizkigula, astiro eta epe ertain luzera baldin badara, ez da? Eta egoera komplikatua, baina argi perintza bat edo beste bat ere bada. Bitxaparen kasuan saiatu nahi dugu behintzat laguntzari zerbaiten ordainetan ere izatea, eta gure kapazitatea apalaren arabera, hortarako erreminta gutxi batzuk behintzat baditugu lehendikan ere abiatuak, eta horietan ahalegin bereziak egin dugu. Gure kasuan da txipintxartela nahi baduzu, horietako elementurik biztakoena, eta txipintxartelaren bitartez, egia da, txipitxaparik diru laguntza ematen dionak konpensazio batzuk izango dituela. Oraingo azken urtetako krisi egoera berezioni aurre egiteko, batetik irudimen gehiago, eta beste aldetik da aliantza gehiago, eta euskal komunikabide ezberdinen artean egin lan bateratuak eta zergaitik ez martxan jarri elkarrekin betiko hitza ez, sinergia horiek ez, iparraldeko euskarazko medioen artean sortu gauza amankomunak, telebistarekin, berriarekin, herri aldizkariarekin, zergaitik ez hor urraz batzuk eman elkarrekin lan batzuk egiteko, ekonomiak egiteko ere bai, eta eskaintza berriagoak egiteko publiko
publikoari eta interesgarriagoak izan. Finantziazio aldetiken eta hedabide guztien moduan 3 atal nagusi ditugu hitzetan ere, diru laguntzak, harpidetzak eta publizitatea, eta bideetakoa noski da autofinantziazioan ahalik eta gehien aurrera egitea. Baina ez dago erreza publizitate mailan eta bueno, harpidetzetan eta mintzat ari gara saiatzen, harpidun gehiago lortzen eta alde horretatik nahiko ondo. Ezinbestekoa da, eta nik uste hori denoi ari zaigula gertatzen, murrizketetan ere sartzea eta azkenean gastuak jaisten joatea, ez? Enfilan bazkide batek irratia berdin entzunen luke bazkide izan ta du, ez? Hola da, baina alare nahi genuke sari hori indartu, ez? Ikusite bertze iturri horiek zalantzan egon daitezkela eta sare hori indartu, horretaz gain azken urtetan ere beikakado joko moduko bat, ez, antolatu izan da, Fernandori gogoratutako eta ideia horretik tiraka, eta bueno, azkenean ere nahiko polita suertatu dena, jendea erakarri du eta aldi berean jendearen ekarpenare hor dago. Nire ustez, iritzi pertsonala da, nire ustez behar dugu aurre egiteko, krisiari eta gaurko garaiari aurre egiteko, gehiago lotu elgarrekin eta diren ahalbideak egin ala mutualizazio sistema batzutan elgarrekin lan egin. Hasiera batean, gurean dana doainekoa esan. Gaur egun, klub bat daukagu, klub horretako bazkideek astelenetan doainik jasotzen dute, astelene goiena papera ere bai, bazkide ez direnak ez. Baina hor ere igartzen du hasiera batean, nahiko indartsu hasi zen, eta baina hasieran indartsu hasiarren momentu honetan hor igartzen dugu herritarrek ez daukatela lehengo, jentiek ez daukala lehengo alaitasunik gastuan, eta beste bihar batzuk baditu hori ere igartzen hasi gara. Gero baditu beste enpresa batzuk, komunikazioarekin lotutakoak, horietan orain arte eutsi diogu eta horietan ez zaigu gaizki joan. Eta bat egin eta bestiekin, aurrera goaz. 2012 urtean oso gogorra izango delakoan dauden, baina euskal komunikabideak ez dira etzipenean erori, eta itxaropentzu begiratzen diote etorkizunari. Euskara ez da bihurtu lehentasun administrazioentzat, orduan, ikusi dugu zenbat murrizketa eta mozketa egondan euskararen normalizazioen alde lan egiten duten erakundeekiko, orduan egia da, urte gogorra izango dela, zalantza bari, nik beti esan didate pertsona positiboa naizela eta lase izan nahi dut, ezta? Uste dut egoera honi buelta eman behar zaiola, egoerari buelta emango zaiola batasunetik, sinergiatik, eta benetan, zer ordezkatzen dugun eta ze ekarpen egin dugun benetan gizarteratzen dugunean. 2012an, nik uste dut, inoiz baino gehiago igerriko dugula presioa posori. Krisiaren eragin hori aitzakiak izarabilita erakundeek estutuko dituzte beren politikak eta hor gertu aldira bi gauza, edo asko goa zulora eta hemen ez da zer gertatzen eta bakoitza bere bolana jarraitzen du, edo nik esperantza daukat hori pizgarri bat izan daitekela honi buelta bat eman eta gauzak bestera batera egiten hasteko. Nafarroko gobernuko hutsegitea da momentu honetan, nik ezakit guretzat beste iturri handia dira Jaurlaritza eta udalak, ezta? Udalen laguntza bada, maila apalago batean, beste egoera bat, urrats bat larrituko lukena gure egoera edo etorkizuna izango zen Jaurlaritzak erabakiko balu Nafarroko hedabideei diru laguntzarik ez ematea. Eta kasu horretan bai, ja kualitatiboki eta kuantitatiboki egoera okertu eginen nintzateke, ezta? Ez dakigu, momentuz 2012an diru laguntza dialdiak hor behintzat Jaurlaritzan ateria dire, udaletan oraineken erabaki gabe daude hainbat udaletan, eta orduan 2012a ikusiko da, pendiente den Nafarroko gobernutik jasoko ez den hori nola osatzen saiatzen garen. Orduan 2012 alde horretatik, zati batean hortxe. Guretzat 2012 urtea bada ospakizun urte bat, ez? 30 urte, eta hori nahiko handizki ospatzen ari gara, bai, gure irratian janik ospatu da, Irulegin irratian otsailean beteko ditu 30 urte, eta
eta abuztuan Siberioko botzak, ez? Eta antxetak 10 urte ditu iaz. Aldatik bada, erabiliko dugu data hori eta urte muga hori berriro ere gure eskaintza zabaltzeko publiko berri bati. Hori da, lehen erronka duguna, eta segurazko urte bukaeran ere Euskal Irratiek antolatuko dugu zerbait gogoeta egiteko ondoko urtetarako, ez? Zein gara gu, zer egin nahi dugu, eta norantzagoaz, pixkat, hori inguruan. Alde batetik, publiko berri baten joan nahi dugu, duguna txikiaz, eta lehen esan duzuan bezala, gure erronka nagusi bat bada teknologia berrien apustua eta teknologia berrien aldeko urraz berri batzuk eman nahi ditugu. Eta gero, beste eskaeria da, 2012ari buruz da, erakunde publikoeri eskaintza berri batzuk, proiektu berriak baditugu, eta proiektu berri horien finantziazioa eskatu nahi diegu. Aurreko urteak zailak izan badira, hau ez da erresagoa izango. Kontuan hartuta gainera, 2012ko Eusko Jaurlaritzak esan duela, diru-laguntzak jaitsiko dituela. Erronka nagusia daukagula sektore moduan. Sektore moduan lortu behar dugu, eta urtengo urtean ikuste horretarako gakoa izango dela, lortu behar dugu nolabait errebindikatzea, nolabait lortzea sektore moduan indar egitea, bagarelako nor eta sektore estrategikoa delako, beti komentatzen da hizkuntz normalizazio hori begira, edo gure hizkuntz komunitatearen kohesioari begira estrategikoak eta ezinbestekoa diren tresnak direla, euskarazko komunikabideak, eta hori horrela izanik lortu behar dugu benetan erakunde publikoek inbertsioak egitea sektore honetan ere, beste sektore askotan egiten duten moduan, ez? Oraikoari eusteaz, litzatekola asmo nagusia, lantaldea eta baldintza beretsuetan mantentzea, hola jarraitzea, eta horren alde jokatu, eta gero albada, bertze zerbaitetan gauza berrien bat edo ekarri edo sortu bai, baina momentuan nik uste eusteari ematen diogu garrantzik gehiena, ez eusteari. 2012 urteari begira da egoitea. Handitzea ez da momentuko aktualitatean, ez da gure gauza. Da segurtatzea egitea jaz egin duguna, eta barne antolakuntza landu gehiago hobekio egiteko. Gero berdenboran behar dugu beti hemengo gizarteari galdera pausatu. Gu bezalako edo Euskal Hedabide bat edo Euskal Hedabidean lekua zer den, eta zer aterabideak lortzen aldugun denak elgarrekin, gizartearekin batera, atxikitzeko proiektu horiek bizirik hemengo sokoetan. Ziurtasunik gabeko urtia da, guk erabaki dugu momentuz behintzat orain arte daukagun ekoizpen mailari eustia, ikusiko dugu zela datorren urtia, ze galera egiten dugun edo ze emaitza lortzen dugun urte bukaeran, baina pentsatu dugu lehendik ere inditugula murrizketak eta jakina edozein zailtasun ekonomikori ezin diogula erantzun murrizketa bat egin automatikoki, ze azken batean gure helburua, gure xediari uko egiten ibiliko gineak, ez da infinitoraino eraman daiteke hau, eta azkenean sarreraik ez da olako ekoizteari eta kalien egotei utzi. Gertatuko da, behar bada egunen batean, baina bite artean saiatu behar dugu gaur daukagunari eusten behintzat. Ukaezina da euskal kasetaritza garai ilunak bizitzen ari dela. Hala ere, krisiak ez du euskaraz komunikatzeko grina apaldu.